Gauza tingo deuna da zubitu. Zu jungo zea babatxok ateatzen, eta nik babatikan ateatzen beste bi gune horiek, bale? Eta hola kudeatuko dugu bion artian jungo geha txerrek itxarreka. Bueno, Gari, eta ere bai badakit, bi dantza talde kudeatzen dituzula, ezta? Bai Ainorgakoa eta bai Donostin bai baten bat, ezta? Bueno, kudeatu edo, hori hitzak ondo esaten bezala taldiak dira, orduan jende askon artean egiten dugu, eta, bueno, esango du partaidea naizela. Eta, bai, Ainorgan, bueno, hortxe ibiltzen geha zenbait kontuekin, gaina horten lehen esan dizut, estatu batutako boizin jaialdira goaz, eta taldeak dator urtean 100 urte. 100 urte. Osea, horrere izango... Errez esatea, 100 urte. Bai. Eta gero, argian horre jefe nagusia Juan Antonio Urbeltz dugu, ikertzaile eta koreografoa, referente totala Euskal Dantzaren munduan. Eta, hor argian proiektu batzukin eta bagabiltza, orain dela gutxi bukatu genuen Zalakain ikuskizuna, eta, gauza txo batzuk prestatzen, Gipuzkoan 1000 oain dena 1000 eta holako urte horrenak eta dira, eta horrekin aiga. Orduan, bai, ibiltzen naiz aldan neurrian laguntzen, ez? Ze tokatzen zaizu itia, zen... inbiar dezu, esan dezu lagundu, ni uste lagundu baino ketxo teula, Gari, baino... Zer tokatzen zaizu itia? Baina zea askatzen baino hobetu aberriteten bestela... Laguntzen guena jaiz, nitendek lana. Bueno, hori... Ainorgan esan dezagun, taldea bere kasaia badijoala, oso talde gazteta ona dago, eta, azken boladan pixkate saiatzen naiz, laguntzen, igual adinagatik handa ibilbideagatik beste kontaktuk edo izan ditzaketelako, eta orduan gauzak prestatzen, hortan saiatzen naiz laguntzen. Azkenean, apego puntu denok eukitzen dugu, orduan orain dantzan gazte hauek egiten duten, nik usten diaten neurrian ere bai, eta baita ere, biolina jotzen detenez, emanalditan laguntzen dut, jotzen, eta bestela, hori. Eta, hori, argian orain momentuan, orain arte, oso esan egitura berezia daukan proiektua da, ze, bere baitan talde asko da, hor pixkate ideologo edo esan dezagun sortzaile nagusia Juan Antonio da, Urbeltz, eta haren bueltan gabiltzan taldeetan, justo orain pixkate prestatzen ari gehan ikuskizun hortan, nire lana momentu enten bai koordinatzea izaten nahi da, ze, Euskal Herri osoko taldeak gaude, eta, hortan... Dena koordinatu behar, eta... Bai, hori... Eta direz, boizea esan dezuna, Ameriketaz bastela. Zein behar dezuean zehazki? Pentsatzen dut bai dantzazaiuak eta historia, baina zehazki zein behar dezue? Bira, han jaialdi da, 5 urtean behin egiten den diasporako jaialdi pontentea. Txiki hauek bai? Txiki hauek bai, baina gota, eta ingoitutena da oso ikan. Hau ez zailo esalak endu behar adibidez. Ea holako asko ekartizkiaken. Lan gutxi diteko, ezta? Batez ere dantza emanaldiak ingo ditugu. Ze, esango dugu dela diasporan egiten den jaialdi potentena, ni egon nintzen, oin dela... dantzaldi ingo dituzue? Uste dut lauzpabost edo izango diala, gero ere besteren bat igual eskatuko digutela esan digute, eta hori da, 50.000 persona juntatzen ditun festivala bat. Ni egon nintzen orain dela 30 urte, 85 Ainorgako dantzataldeakin, eta gerora egon nintzen du naiz ikastaron bat edo ematen, edo han egiten duten udalekuan, ze estatu batuetan diasporako belaunaldiek oraindik udalekua egiten jarraitzen dute. Eta hori, jaialdira bueltatuta, egingo dugu olako emanaldi nagusi bat han orain ez ezagutzen toki berria, ze areto berri bat eta egin dute, eta gero jaialdiak irauten duen 45 egun horietan, egunero emanaldiak egitea tokatuko zaigu, eta gu izango gea hemen ordezkariak, ze gero han egoten dira boiziko dantzataldekoak, eta diaspora osoko dantzataliak, saiatuko gea... Kartetxo bat hartuko zu egunen bat libre ere bai hortikan guteko, bakarrikan dantzaitea, Ez, azken batean olako ospakizunak
aitzaki badia toki askotako euskaldunak biltzeko, eta nik uste interesante dela, nik suertez diaspora pixkat ezagutzeko aukera auket, baina nik uste oso interesante izango dela, orain jungo dian, dantzari gaztiek ezagutzia zer dan diaspora, ez? Oso gauza berezia, interesantea, eta esango nuke gaina, mengo euskaldunentzat ere beharrezko eta importantea dela diaspora, zehaiek euskalduna dira. Eta du diga, eta egia da, kanpuan askotan, ze euskaldunak dian, ez da, Bai. Pentsatzen dugu hemen bakarri gaudela euskaldunak, baina kanpuan daude oso euskaldunak dianak, Bai, oso pentsa gaina gaur egun dauden euskaldun asko diala 3 eta 4 belaunaldikoak. Orduan, oso barruan sartuta daukat transmisio hori, dantza talde pila bat daude bai Argentinan, bai Estatu Batuetan, eta, gaina diasporan kasu konkretuan hizkuntzakin, euskerakin baino askoz fuertego funtzionatzen dute dantzakin. Oso adierazpide importantea da kulturalki diasporan dantza, eta orduan gezurra dirudin arren, askotzan igual aitortza gehiago eukitzen dugu han, hemen baino. Eta dantza hauek, esan dezuna 3-4 belanaldi pasadia, dantza hauek bere kutsua hartzen dute, aldatu iten dira, ez dakit, hizkuntza eta bezala, ez da? Azken nian, malaikus aldatzean nian, da beste belaunaldi batu pasatzen dianean, gauzak aldatu iten dira, ez da? Bai. O igual, guain dala 1 urte juntzana hemen aldatu deutan, ez? O ez dakit? Bai, olako gauzak, oantxe oso ondo eskribatu duzu, olako gauzak asko gertatzen dira. Zesango nukenik, boizeko dantzataldekoek egiten duten Durangaldeko agintariena oso maitasunekin izan da, oso amerikanoa da, oso estatu batuarra da, ez? Badaukalako toke bat, inkluso esango nuke marine batzuk egindakoa ematen du, eta gero, beraiek ere sortuta dauzkate olako zenietza batekin, oinatiko dantzak egiten dituzte han uztailean. Eta esan dezun beste gauza bat ere gertatzen da, eta kasi arkeologia egitea bezalako gauza bada, ez? Igual eramantzuen puro bat, eta gero igual hemen... Bai, orain internetekin hori asko azkartu da, baina belaunaldi batzutan beraiek ikasten zuten, batek erakutsi zien modun, eta holaxe gelitzen zen. Naiz eta egia dan, eta hori esan beharra dago, esatea, irakasle bakoitzak bere kutsua ematen diola, eta hori suertez, hori toki guztitan, munduko toki guztitan gertatzen da. Orduan beti hori da tradizioa daukan gauza eder bat, ez? Horrela mantentzen da bizirik, ez? Bakoitzak ematen dion toke personalakin eta horrek eragiten dituen aldaketekin, sukaldian bezala, 2 tortilla igual ez daude. Hola, hori guk nik askotan esate, 1 pertsona ematen dizu 2 patata igualak, tipula iguala, sarta iguala, olio iguala, gatza iguala, eta 1 tortilla desberdin atatzea. Dantzan iguala da. Zuk eta biloke dakagun gorputzak hau, dazkagun bizipenak, eta ikuslen artean hori pentsatzen bakoitzak esan dugu, egia da, ni nire gorputza daukat, nire musikalidadea daukat, eta hori da benetan dantza daukan gauzek ederrenetako bat. Bueno, hemen txe,